Eusko Jaurlaritzak fagor tresnak izteko bidean dela uste du. Arantzatapia ekonomiaren garapen eta lehiakortasun zailburua eskor agertu da gaur fagor tresnaken egoeraren inguruan, eta Mondragon Korporazioari fagor tresnak errezkatatzeko dei egin dio berriz ere. Gaitu duenez, enpresak laguntzarik nahi ez badu Eusko Jaurlaritzak ez du enpresa pribatuaren tokia hartuko. Bideragarritasun plan zehatz eta erreala behar dela smartu du tapiak, baina taldearen beraren implikazio argi eta zalantzarik abea nahita eskoa dela argi utzi du. MSS taldea fagoretze tersnak entzat gehiago emateko prestez badago, Eusko Jarularitzak neurri ezberdinak hartuko dituela adirazidu tapiak.